Hemen dago aurren hiriaren bidez nahi genuna zen, herriko gazteenak implikatu herrian, implikatu eta guk beraiei entzunez, badaukatelako zer esana, arrazoi asko daukatelako, ahaldundu berein hitza, berein gorputza eta berein arima, ez? Berein izate hoi eta sujeto hoi kontutan hartu, ez? Maleta zan, eta bertan ametsen bidez zehaztu zizkiguten beraien lehentasunak, lehentasun horietako bat hartu genuen guk, lehentasun hori espazio publikoen inguruko hausnarketa bat egitea zen, eta aurten gai hori jorratu dute, ez? Aurren hiria proiektua ikastetxeekin kontrastatu genuen hasiera batetik, eta beraien aldetik ere harrera oso ona hartu genuen, eta erabaki genuen kontseiluko saio hauek ikastorduen barnean txertatzea. 5 saio egin ditugu. Lehenengo saioan herriko parken azterketa bat egin genuen, bigarren saioarekin kalea jolas espazio bezala aldarrikatu genuen, hirugarren saioarekin jolasa eta sormena ahalbidetzen duten Zumardi handi bezalako espazioen inguruan lan egin genuen. Laugarren saioan guraso eta haurrekin elkarlanen egindako saio bat izan zen, eta baliagarria izan zen ikusteko bai guraso aldetik ze ikuspuntu zeuzkaten eta umeek ze ikuspuntu zeuzkaten jolasaren inguruan eta erabilizian espazioen inguruan. Eta 5. saio hau izango da, ikasturtean zehar landu ditugun saio hauetan, ze ondorioa eta ditugun, eta larunbateko saioan udalbatzari jakinaraziko zaio zenbait ikuskizun eta modu ezberdinen bidez zer nolako Tolosa edo zer nolako zer nahiko luketen aurrek beraien hoberako. Larunbatean elkartuko ditugu partaide izan ditugun aurrak, gurasoak eta udal ordezkariak nolabaiteko amaiera emateko prozesuari. Atxaldeko 5 mintzatxokoa. Bata izango da biharko Tolosa amestea, nolabait berriro ere hor behan ikusten ez duen maleta ireki egingo dugu eta ametxez, nahiaz, eskaeraz beteko dugu. Bigarrena izango da nolabaiteko bizipenak, hau da gure logoaren bihotza osatuko duen ondorioak biltzean datza. Ondorioiek izango dira batez ere ebolaketa gisa erabiliko dugun txokoa, eta ebolaketa hortan ruleta baten bidez egingo dute aukeratu gai desberdinak, eta gai horien inguruan beraien iritzia eman beharko dute nola bizi izan duten aurtengo proiektua. Eta 3. txokoan egongo da nolabait urrengo urteko erronka edo ekitaldiarako erronka edo gaia egokitzea. Eta jolastuz, beste hainbat ekintza egin ditugun bezala, hemen berreskuratuko dugu oso gustoko izan duten jolas bat, izan dela arrantzan jardutea. Bukatuko dugu ordu erdiko antzezpen saioekin. Prestatu dugun jaierako. Hor egongo da txokolatada bat eta DJ bat